Hipokrita bat arroa dana, edo dana dakiena, gure paiakaien gainean, jartzea da garbiena. Sentidadila momentu batez, planetako txikiena, sarri porrot bat izan daiteke, garaipenik handiena. Pertsona ez da ridikulua, hori burutatik kendu, desberdina da ridikulua, nahi duenak egiten du. Porrot pertsonal baten izuak, sarri txutzen gaitugu, pentsatzen jarri eta zertako, pasain beste apuru. Bizitza hontan sentitu baietz, indartsu eta seguru, geure beldurrei barre egiten, asmatzen baldin badugu. Pertsona ez da ridikulua, hori burutatik kendu, desberdina da ridikulua, nahi duenak egiten du. Pertsona ez da ridikulua, hori burutatik kendu, desberdina da ridikulua, nahi duenak egiten du. Kaixo lagunok eta ongi etorri Potxe eta Lotxen saiora! Kaixo, jende mordoska eta txorroska! Ni nerea mazo naiz! Lotx, zu nerea baldin bazara, ni nor naiz? Zu etxara inor. Naiz inor, jo, Ez. Lotx, entzun, eta zerratik gaude hain pozik? Gaur Xabi Saunden urtebetetzeguna delako! Alaxe da bai, gaur Xabi Saunden urtebetetza da, eta nik uste dut merezi bezala festa bat egin beharko geniukela. Oso ideia ona iruritzen zait. Bai, eta nondik az gaitezke? Hasteko festrako beharrezko diren gauzak erosiko ditugu. Eta horretarako ate magikoaz baliatuko gara erosketak egiteko. Zuen kontu, bikote? Ez esan, jostailu denda batera eramango gaitu. Ez, denetarik dagoen denda batera, baina gogoratu. Soilik beharrezko gauzak erosi, Beharrezko gauza. Hori da, beharrezkoak, kontuan izan. Kontua eskatu, Lotx. Guazen, venga. Bai. Guazen! Eta gogoratu, soilik beharrezkoa dena, Potx, ni lehenengo! Ados, Lotx. Aio nerea! Agur, liepa! Lotx, bidaia bakoitzean kolperen bat aizuen konkiz dirudionek, eskerrak sasoi honean gaude. Bai, nik uste dut nereak ez gaituela begi honez hartu. Ez. Beti bidatzen gaitu mandatuak egitera. Bai. Begira non gauden! Egia da, Lotx! Wow. Lotx, non gauden? Potx, bazar batean? Bazar batean, Lotx! Ordan, Xabi Saunden festarako gauzak erosteko lekuan gaude. Bera, guazen, Lotx, bakarrik beharrezkoak diren gauzak erosiko ditugu. Ados? Ados. Ba, hemendik, Lotx, guazen hemendik. Bazarretan etxean falta zaigu guztia dago. Lorontziak, patata zuritzekoak, maiuak edo urtebetetzeak ospatzeko osagarriak. Eta zerbaiten bila ari bazara, hobe da hasieratik galdetzea. Normalean, 11 pasio egoten dira eta labirintoak dirudite askotan. Mapak eman beharko lituzkete sarreran. Bestela, denbora pila bat galtzeaz gain, beharrez dituzun beste 11 kontu erosiko dituzu. Lotx, Ai, non zenbiltzan? bueno, hortik gauza begiratzen. Lotx, ezin dira gauza begiratu. Daukagu misio garrantzitsu bat. Tada, Xabi Saunden urtebetzeko festarako gauzak erostea. Oso ondo, bai. Erosi behar dugu. Ados? Bai. Guazen. Begira zema gauza. Baina Zenbat, Xabi! Abesteko eta egin gaude aranja zuku hartzeko. Bai, begira, platerraun oso polita dira, Zarata magikoa? Zarata, joanetik bargara. Hartu zerbait. Hau, venga, listo. Bai, adibidez, guazen. Aguro. Hemendik da. Iepa! Baina zer dakarzu hor?
Ba festa egiteko beharrezkoak diren gauzak. Bai, hau beharrezko iruditzen zaizue. Bai, Nerea, oso beharrezkoa da. Bai, Xabizaundek horrelako zerbait eskatu zigun. Tira, ez dakit banik, Xabizaun etorri aurretik festa prestatu beharko dugu, ez? Az gaitezen. Kaixo maitiak, zertan ari zarete? Ba, Xabizaunen urtebetetze festa prestatzen. Bai, ama, gaur zen, eta ni leapaindegira joan gabe. Bengaitazko lagundu guzu. Eta bitartean ondo iruditzen bazaizu zure gaurko erronkak ikusiko ditugu. Bai, nerea gaurkoa gainera itzela da. Bueno, a ber, guztiek dira itzelak, baina gaurkoa ere bai. Ikusi nahi duzu? Abante. Kaixo maiteak, txoritxo batek esan dit etxean, eskolan, kalean, hasiak zaretela entrenatzen nire erronkei aurre egiteko. Gaurko nire adiskideak ere horretan aritu dira. Irrikitanago haiekin erronkari egiteko. Gurekin etorri nahi, guazen. Erronkanon! Izaskunan! Beno, prest gaude jada, Altsasuna etorri gara gaurtan nire eskuinaldean ditu talde naranjako kideak! Ondo, nire eskerraldean ditut talde urdinako kideak! Aizue, zer moduz, Oian, zer moduz? Ongi! Oian, prest erronka egiteko? Bai! Zela da zuen talderen izena? Hamsterrak! Oso ondo, eta zuen talderen izena talde urdina? Txakurrak! Oso ondo, patxakurrak eta haupa hamsterrak! Ba begira, gaurko erronkarako boligrafoak eta edalontziak ekarri ditut. Eta gaurko erronkan boligrafoak garraiatu beharko dituzue edalontzi tarte batetik beste tarte batera. Baina ez da nertz izango, Eskuekin egin beharrean, ahoarekin garraiatu beharko dituzue. Eta boligrafoa urrunen eramaten duen taldeak irabaziko du. Ba, 3, 2, 1, denbora! Haupa, Oian! Haupa, talde urdinare bai! Urrengo! Haupa zuen! Ai, hasieratik! Zelagoaz! Ea! Hogeita bat segundu geratzen dira! Oso ondo, pakine! Oso ondo, ekine! Haupa, Maren! Haupa! Venga, Maren! Maren! Haupa, Maren! 3, 2, 1, denbora! Ba, egin dugu erronka eta argi eta garbi talde irabazlea da talde naranja! Oso ondo joan da, ez da? Bai! Aizue, ba, begira, zuentzat, puxtarri bat opari. Eskerrik asko! Rim, ta zuri zer gertatu zaizue, tristez gaudete pixka bat. Bai. Ba, Rim, ez da zer gertatzen, badakizu zergatik, lagunok. Zergatik ez da zer gertatzen? Parte hartzea da garrantzitsuena! Lagunak urrengo saio arte! Aio, agur! Opaltzazu! Agur! Aizu eta Xabizaun non da? Ai, nire uste dut badatorrela. Nor datorrela? Xabizaun? Nor datorrela? Xabizaun! Nor datorrela? Xabizaun! Etzaren lanteratzen, Xabizaun! Xabizaun! Zorionak! Zorionak zuri! Zorionak beti! Zorionak Xabizaun! Zorionak beti! Xabizaun, eta hau ez da sorpresa bakarra. Ez? Ez da beste sorpresa dagoa. Potxek eta lotxek zuri eskinitako urtebetetze kanta. Bai? Entzun nahi? Noski. Eta zuek etxean entzun nahi ere? Bueno, ba, guri agur esateko ordua iritsi zaigu. Zorionak abestiarekin utziko zaituztegu. Eta gogoratu, izan biurri... Eta eutxi goiari! Gaur dena ondo joango zaizula dirudi, 3 egun pasatu ostean urduri, zure eguna da ta zorionak zuri. Telefonotik berri zentzun da rinrina, deia zuretzat dela da kontu jakina, eta denek kantatzen dizugu berdina. Zorionak zuri, zorionak beti, eta urte askotarako. Zorionak zuri, zorionak beti, beste urte bat zuretzako.
Egintzazu bidaia urte bat atzera, ikusteko ematen baitizu aukera, zenbat aldatu zaren urtetik urtera. Pentsatuko zenuen begiak ez daliz, uraria eskatuz kandelak itzaliz, eguneroko hain zoriontsua baliz. Zorionak zuri, zorionak beti, eta urte askotarako. Zorionak zuri, zorionak beti, beste urte bat zuretzako. Zorionak zuri, zorionak beti, eta urte askotarako. Zorionak zuri, zorionak beti, beste urte bat zuretzako. Zorionak zuri, zorionak beti, eta urte askotarako. Zorionak zuri, zorionak beti, beste urte bat zuretzako.